Bueno, ongi etorri guztiei. Gaurkoan Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Gipuzkoako historiagileen elkarteak Miguel Aranburuk antolatzen duen ekitaldira. Gipuzkoako historiaren pasartes ezagunak, pasajes desconocidos de la historia de Gipuzkoa izenburua duen ekitaldira. Gaurkoan Nerea Iraola Ordiziarra dugu. Bera historian lizentziatua da, eta Gipuzkoako hiribilduen hiri-garapena Villafrancako ikuspegitik Ordizia izeneko hitzaldia emango digu oraintxe. Esan, behin hitzaldia eginda, gero tartxo bat egongo dela amaieran nahi dezuten galderak egiteko. Beraz, Nerea zure aurkezpena eginda, zuretzat hitza. Mila esker, David. Bueno, eskerrik asko eta kaixo, bai gerturatu zareten guztioi eta baita kamaraz bestalde ikusten ari zareten guztioi. Davidek ondo azaldu duen bezala, gaurko hitzaldian Gipuzkoako hiribilduen sorrera eta garapenaren hastapenak azalduko ditut Villafranca, egungo Ordizia, adibidetzat hartuta. Segurazki, eta ikusko zenuten, hitzaldiko hasierako edo PowerPointeko azala ez dela Ordizia. Baizik eta azaldu barra dukat Tolosa dela. Bertan ez da oso ondo ikusten, baina bertan agertzen den mendia Uzturre mendia da. Eta bestaldean daukagun hiribildua Santa Maria Eliza bai oso ondo ikusten da, Tolosako hiribildua dugu, eta aurreko ermita berriz San Esteban ermita da. Zergatik jarri nahi izan dut argazki hau? Ondoren, Ordiziaren kasua ikusiko dugunean, oso ondo irudikatzen duelako, bertan azalduko dizuedana. Kasu hontan izango litzake Villafrancako hiribildua, eta San Esteban ermitan ordez, San Bartolomeko ermita bera. Eta beraz, sarrera modura, esan beharra daukadana da, hiribilduak sortzeko unean, atzean, borondate bat egoten dela. Normalean izaten da borondate bat erregaren borondatea, izan daiteke baita jauna berak izaten duen borondatea, beti ere erregearen baimena lortuaz, edo bestaldetik, eta hau bai, ez ezaguna hau izaten dena, hiribildua behin fundatutakoan, bertan biziko diren biztanleen borondatea. Beti ere, azaldudan bezala orain, jaunak egiten duen bezala, erregeari eskakizun bat eginez, eta kasu hontan beti, garai hontan azalduko ditugun hiribildu guztiak, sortzeko, hau da, fundatzeko, beti erregaren baimena behar da. Esan guk gaurkoan landuko dugun garaia erdiaro izango dela, erdiaro hain zuzen, eta mundu honen barruan azpimarratu baita, erregeak fundatu edo hiribildu bat fundatzen duen garaian, bi dokumentu monta ezartzen dizkiela edo igortzen dizkiela hiribilduei. Kasu hontan, alde batetik izango litzake hirigutuna, hirigutun batean aipatzen dena da, bai fundazioaren arrazoiak, baldintzak, erregeak bera jarriko dituen baldintzak, eta bestaldetik nor populatuko duen. Hau da, hiribilduan bertan biziko den biztanleria. Horrez gain, hirigutunaz gain, baita foru bat eskaintzen du. Eta kasu honetan, forua izaten da, hiribildu hori antolatuko duen legedia. Batzutan, egia da, hirigutuna eta forua aparte ematen direla, baina beste kasu askotan batera igortzen dira. Hau da, adibidez, hemen ikusten duzutena da, Jakako forua. Eta Jakako forua, hau da, Jaka hiribildua fundatu zen unean eman zen dokumentua. Kasu honetan, batera egongo lirateke aipatu ditudan bi dokumentu juridiko hauek.
Orain, Euskal Herriko ikuspegitik, esan barra dukadana da, Euskal Herrian fundatutako hiribildu guztiek bi foru mota erabiliko dituzte. Edo erregeek bi foru mota eskainiko dizkiete. Alde batetik izango litzake jakakoa, hau da, berau, eta ondoren Estella edo Lizarrakoa izango dena. Foru hauek, foru nafarrak izango dira. Eta bestaldetik, ondorengokoak izango dienak, izango dira alde batetik Logroñokoa, eta ondoren Vitoriakoa izango dena. Kasu hau, kasu honetan, foru Gaztelauak. Baina, hemen jakako forua dugunez, Nafar forua dela esan dudanez eta Donostian gaudenez, esan behar dut, San Sebastian izan zela Gipuzkoan lehendabiziko aldiz fundatu zen hiribildua. San Sebastian, Sancho Handiak, Nafarroko erregeak fundatu zuen, eta ondoren berak, hor, ikusten dezute, horrez dago, ikusten dezute, jaka, hemen dago, jaka sortzeko edo fundatzeko erabili zen forua, ondoren jakatik pasako zitzaion Lizarrara, eta Lizarrakoa Donostiak hartuko zuen Sancho Handiak eman da. Behin, Donostiak hartuta, Donostiak, San Sebastianek kasu honetan, San Sebastianek bere egingo zuen, eta ondoren, kostaldeko gainontzeko hiribilduentzako erabiliko zen San Sebastiango forua. Normalean, San Sebastiango forua, aurretik foru jakakoa eta Esteiakoa izandakoa, normalean kostaldeko hiribilduak sortzeko erabiliko zen. Baina alare, salbuespen batzuk ere badaude, zergatik adibidez, Debako hiribilduak, lehen aipatu dudan Gaztelako forua jasoko zuelako. Eta zergatik, kasu honetan, Debaren jatorria Itziarren dago. Itziar gaur egun auzo bada, Debako auzo bada, baino garai batean hiribildu bat izan zen, Deba baino aurreko hiribildua. Kasu honetan, errege Nafarrek sortutako hiribildu bat. Zer gertatzen da, ondoren, itziatarrek erabaki zuten itsas ertzera joatea. Eta orduan, pentsatu zuten Deba sortzea erregeari, kasu honetan, Gaztelako erregeari baimena eskatu zioten, eta Gaztelako erregeak Gaztelako forua eman zien. Horregatik dauzkagu salbuespen batzuk. Normalean, Gipuzkoako kostaldeko hiribilduak, bai Nafar foruak erabilita fundatu ziren, eta Gipuzkoako barneko aldeko berriz Gaztelako foruak erabilita. Logroño, Gasteiz, Vitoriakoa, eta hori da pixka bat orokorrean, baino. Esan dudan bezala, salbuespen batzuk ere baditugu, eta aurrerago azalduko ditugu. Baina, orain galdera. Sancho Handiak, errege Nafarrak, zergatik erabaki zuen San Sebastian fundatzeko, jakako eta ondoren Esteiako forua izango zena erabiltzea. Pentsatu behar dugu, San Sebastian sortu baino lehen, bai Aragoien eta bai Nafarroan, hiribilduak sortzen ari zirela, bai jakako eta bai Esteiako foruak erabiliz. Eta zergatik? Hemen, lantzen ari garen garai honetan, indarra handia hartu zuten Franko populazioak. Franko hitza erabiltzen dugunean garai honetan, esan nahi du Pirineoetatik bestaldetik etorritako herritarrak. Hau da, izan daitezke bai egungo frantziarrak edo Europa erdialdeko populazioa ere. Beraz, garai honetan ikusten duguna da, Aragoien eta Nafarroan, dagoela Franko populazio dexente. Eta populazio honen, esan dezakegu, helburua edo zergatik ziren Frankoak gainontzeko populaketaren gandik gailentzen.
zirelako merkataritzaren jaunak edo garai hartan merkataritzaren jaun bezala ikuste ziren. Orduan erregei interesatzen zitzaiena zen pertsona hauek bertan gelditzea. Eta kasu honetan bai Aragoiko eta Nafarroko herrixka desberdinei eman zieten hiri gutunak. Eta hiri gutunarekin batera noski lege antolamendua, foruak. Eta horregatik, pixkanaka, joan ziren hiribildua sortzen, zertarako, Franko edo populazio hau bertan gelditzeko, hiribilduak oparotzeko. Honekin, zer ikusten dugu? Hirigutunen bitartez eta foruen bitartez, hiribilduetan, populazionek onura batzuk zituela. Bertakoekin alderatuz, ikusten dugu desoreka bat sortzen zela. Hau da, beti ere, Franko hauei onura gehiago emate zitzaielako bertakoei baino. Baina horren berriro, Donostiarekin, bueltatuz, San Sebastiani kasu hontan eman zitzaion foru Nafarrak izan zen, era berdinean atzerritar hauek baita bertan finkatzeko eta kasu hontan itsas komertzioa indartzeko. Azkenean bilatzen zena zen, kasu hontan itsas komertzioa indartzea. Egia da, Aragoien eta Nafarroan gehiago lurreko komertzioa gailentzen zela, baina kasu hontan Donostiari ematen zaiona da itsas komertzioa gailentzeko. Baina zer gertatzen da Donostiarrekin? Kasu hontan egia da, berriro ere desoreka hori mantentzen dela. Zergatik, Pirinetatik bestaldetik etorritako jendeari, bazkenean onura gehiago ematen zaizkiolako. Baina, bestaldetik, eta ia da, 12. mendera hurbiltzen, gaztelan ere prozesu berdina hasten da gertatzen. Eta kasu hontan, Alfonso Segarrena, gaztelako Alfonso Segarrena erregeak Nafar foru hauek hartu, bereak eginez eta moldatuz, azken finean erabakitzen du, berak ere bai gaztelako herrixka hauek indartzen hasi nahi dela. Eta kasu hontan, hor ikusten ez dute, Logroño herrixkari hirigutun bat eta foru bat emango dizkio. Kasu hontan izango da foru bat non bai bertakoak eta bai frankotarrak, hau da, Pirinetatik bestaldetik etorritako komertziante edo jende ospetsu hori parekatuko dituena. Egia da, berriz ere Frankoen kontua lotuz, garai honetan ere oso garrantzitsua bihurtuko dela Santiago de Compostelako bidea, erromesaldia. Eta erromesaldi honetan, egia da bertakoak eta Franko hitzez ezagutzen direnak, asko joango zirela Santiago de Compostelaraino eta ondoren beraien bizilekuetara bueltatuko zirela asko, baina beste asko bideko hiribilduetan ere gelditzen ziren. Eta badaukagu adibidez Nafarroan oso esanguratsua dira Los Arcos, Lizarra Estella bera ere, edo Puente la Reina Gares ere. Bertan ikusten duguna da Franko poblazio handia zetako azken finean hiribilduak oparotzeko merkataritzaren bitartez. Beraz, kasu hontan, hemen ikusten duguna da urdinez, beraz, foru Gaztelaua. Logroñori emango zaion forua, ondoren, Vitoria edo Gasteiziri emango zaio. Beti ikusten dugu, behin, forua berez,
Logroñoko forua eta Gasteizekoak berdina dira, egia da, ñabardura batzuk edo zehaztapentxo batzuk aldatzen zaizkiela. Baina normalean, beste hiribildu bati ematen zaionen, hiribildu horren izena hartzen du. Eta azkenean, Gasteizek, Vitoriako forua bukatuko du Gipuzkoan. Eta, lehen esan dudan bezala, beraz, kasu honetan Vitoriako foruak lagunduko die Gipuzkoako barnekaldeko hiribildu sortzen edo lehendabiziko hastapen hauek ematen. Hori da. Beraz, baina lehen aipatu dut hirigutunen eta foruen atzean ez dela bakarrik errege borondatea goten. Baizik eta bertako jendearen borondatea ere askotan ikusten dela. Hau batez ere garai berantiarretan azaltzen da eta azken finean ze bilatuko da? Bilatuko dena da garai hontan populazio sakabanatu asko dago. Orduan, sakabanatutako populazio hau biltzea, bilatuko da alde batetik, eta ondoren lekuko ekonomia eta administrazioa zentralizatuko dituen ordenamendu bat edukitzea. Hemen, mapa honetan, ikusten duzuena da Gipuzkoan Erdi Aroan zehar fundatu ziren hiribildu guztiak. Hiribilduak egungo izenez daude. Beraz, adibidez, ikusten dugu Donostia, San Sebastian, esan dizuetan bezala, lehendabiziko hiribildua izan zen, kasu honetan foru eta hirigutun nafarrak erabili ziren berta fundatzeko, eta azkeneko berriz, hemen dugu, Urretxu, Villarreal. Azken finean, lehen esan dizuet, orokorrean, kostaldekoek, horregatik jarri ditugu, horiz, Donostiko forua erabili zutenak, hau da, foru nafarra erabili zutenak, eta gorriz berriz, Gaztelako forua erabili zutena, Gasteizkoa. Orokorrean, lege hau mantentzen da. Hau da, normalean kostakoak foru nafarraren bidez, bazken finan hori garaiagatik ez, fundatutakoak direla, eta barnekaldeko berriz, Gaztelako foruarekin. Baina azkenean badaude desberdintasun asko. Ze adibidez, hor ikusten dugu, adibidez Orio, Usurbil eta Hernani, Urretxuren parekidea dira. Horrez esan nahi du, jada Gipuzkoa Gaztelaren barnean zegoela fundatu zirela. Baina kasu honetan zergatik dute foru nafarra? Donostitik gertutasuna dutenez, azkenean beraiek ere foru nafarra edo hasiera baten Estella, Jaka eta Estellakoa zena jaso zutela. Beraz, salbuespen eta gero ere bai ikusiko dugu baita Azkoitiko kasua oso interesgarria dena. Beraz, salbuespen, gutxi gora bera, beti borondate bat dagoela atzean. Hiribilduak ez direla sortzagatik, errautxetatik edo ezerreztik. Ez, beti borondate bat egoten da atzean. Eta hau berriz Gipuzkoako hiribilduen mapa ikusi ondoren, hemen dugu Urretxuko kasua, esan dizuedan bezala, Villarreal dugu Gipuzkoako Erdi Aroko hiribildurik zaharrena, errege kontzesioz sortu edo fundatu zen hiribildurik zaharrena, eta egia da, normalean eta hasiera batean, gero ikusiko dugu, hirigutunak nahiko lauak edo oso mugatuak egoten dira. Baina denboraren poderioan, batez ere 14. mendekoak, detaile gehiago ematen hasten dira. Kasuetako bat, esan dudan bezala, Villarrealekoa dugu, Urretxukoa, eta
Kasu honetan, hemen jarri dizuedana da, benetako Karta Puebla edo hirigutunaren zati bat, transkibapena da. Originala da, eta bertan ikusten duguna da, erregeak berak zer esaten digun urretxuarrei buruz. Ze kasu honetan, urretxuarrak beraiek izan ziren erregearena jo zutenak hirigutun hau lortzeko, Villarreal sortzeko. Eta honela dio: por cuanto nos lo pedistes, por merced, diciendo que era nuestro gran servicio y poblamiento de la nuestra tierra en aquella comarca onde erades moradores. Hemen ikusten da, nola ari dian erregeari eskakizuna egiten, y tenemos por bien en nuestra merced de vos dar e damos licencia para que podades poblar una villa en las nuestras tierras de Urreizua. Ikusten dugu, kasu honetan, 1383an, Urreizua izeneko lekuan, hiribildu bat sortu nahi dutela. Kasu honetan, hiribildu hau Villarreal izango da. Orain esan dizuedan bezala, hasiera bateko, eta kasu honetan, Gaztelako Forua erabilitako hiribilduak azalduko ditut. 13. mendekoak nahiko, eta Nafarrek ere, batez ere hori, hirigutun zaharrena direnak nahiko lauak izaten dira. Normalean, monen ikusiko duzute, denek gauza berdina esaten dute, hau da, hiribildua non sortu nahi den, eta ze izen emango zaion, eta ezer, egia esan da, ezer gutxi. Hemen adibide batzuk ekarri dizkizuet, adibidez, hemen dugu Tolosakoa, eta honela dio: por hacer bien en merced a los míos pobladores de la mi puebla de Tolosa, que es en Gipuzkoa. Hau da, esaten du, aurretikan Tolosako hiribildua sortu baino leno, Tolosa izeneko herrixka bat edo gune bat dagola, Gipuzkoan dagola, eta doles otorgoles que hayan aquel fuero con todas las franquezas que han los de Vitoria, que lo hayan de esta puebla sobre dicha. Hau da, hemen erregeak baimena ematen die, eta gainea hemen argi uzten du hiribilduko antolamendu, lege antolamendu egiteko, Vitoriako forua emango zaiola. Bestalde, azpian, egungo Arrasateko adibidea dugu, eta kasu honetan esaten du: por saber que habemos de hacer bien en merced a todos los pobladores. Mobiu garrati. Bai. Ez. Akats teknikoak. Ez dakit. Ez, da kainoia. Bale, orain. Asko xamarraituko nintzen izketan. Esaten nintzen bezala, hemen dugu Arrasateko adibide bat, eta Arrasateko hirigutunak honela dio: por saber que habemos de hacer bien en merced a todos los pobladores de la Puebla, que es en Leniz, que habie ante nombre Arrasate. Osea, esaten diguna da, Lenizeko baiaran dagola leku bat, edo behintzat populaketa bat, izena duguna Arrasate. A que nos ponemos nombre Mondragón. Osea, argi ikusten da, erregeak bera jartzen dula izena Mondragón. También a los que agora y son, cuemos a los que serán de aquí delante para siempre jamás. Otorgámosles que hayan los fueros a las franquezas que han los de Vitoria en todas cosas. Ikusten duguna berriro ere, hiribildu hau sortzeko berriz Vitoriako forua erabiliko dela. Kasu honetan, gaurko protagonista dugu egungo Ordizia, eta honela dio: por saber que habemos de hacer una puebla en aquel lugar que dicen Ordizia, a que nos ponemos nombre Villafranca. Osea, baita ikusten da, Ordizia izeneko leku bat zegoela, eta erregeak erabakitzen dula, Villafranca izena ematea. Por hacer bien en merced a los pobladores que ahora y son y serán de aquí adelante, otorgámosles el fuero que han los de Vitoria.
azkenean Arraseteko formula berdina da, eta azken Tolosan ikusi duguna ere. Honi ere, Vitoriako forua emango zaio, 1978an. Eta azkenik, Bergarako adibidea dugu, eta hemen ere berdina ikusten dugu. Gaina Bergara eta Villafranca, garaikideak dira. Por saber que habemos de hacer una puebla en Bergara, es señaladamente en aquel lugar que dicen Ariznoa. Ariznoa lekuan, a que ponemos nombre Villanueva. Y por hacer viene merced a los pobladores que ahora son y serán de aquí adelante, amosles el fuero que han los de Vitoria. Azkenean, inglesez esaten den bezala, copy-paste, ez? Azkenean, berdina errepikatzen da, oinarria berdina dute, aldatzen dena da, leku izena eta hiribilduaren izena. Baina, eta aurretxurekin gertatzen den bezala, 14. mendean, jada, hirigutunetan, xehetasun gehiago ematen hasten dira. Kasu oso polita da, Azkoitikoa. Azkoitia hasiera batean, ikusten dugu hemen, 1324ean, Iraurgiko ermitaren inguruan kokatzen zen. Eta bertan, eman zen edo Azkoitiri eman zitzaion, lehendabiziko hirigutunean ondo adierazten du, por gran voluntad que ha de hacer, viene merced a todos los pobladores de la mi puebla de San Martín de Azkoitia de Iraurgi. Hau da, hasiera batean, izena San Martín de Azkoitia de Iraurgi zuen. Que quisieran ir allá a poblar tan a los bien que ahora y son pobladores como a los que serán de aquí adelante, para, ikusi dugunez, da aurreko hirigutunetan ikusi dugun formula berdina, baina aldatzen den bakarra da, kasu honetan, ez du esaten Vitoriako forua emango zaionik. Jada esaten duna da, Mondragonko forua emango zaiola. Honek zesan nahi du, kasu honetan, Vitoriako foruaren izena moldatu dela Mondragongo izenarekin. Ikusi dezute orain arte, foruek aldaera asko izaten dituzte. Baina, azken finean, Mondragongo forua, Vitoriako foruaren berdina da. Baina, zer gertatzen da 1321an? 1321an, kasu honetan, San Martín de Azkoitia de Iraurgiko hiribilduak, berak, eskatzen die erregeari, ea, zonalde hontara igarotzea daukaten. Zergatik, zonalde hau da justu gaur egun Balda jauregia dagoen tokia. Zergatik, herritarrek erosi dutelako Monasterio de Santa Maria de Baldaren lurrak. Beraz, eskatzen die, ea bertara mugitzea daukaten, eta, kasu honetan, baiezkoa ematen diote. Beraz, ikusten dezuten bezala, oinarrian foruak, eta hirigutunak berdintxua dira, eta hiribilduaren sorrera berare baina gero badaude aldaketa nabarmen batzuk, batez ere, 14. mendetik aurrera, edo jada hiribildu berantiarrenak edo geroagokoak izango direnak, lehendabizikoekin alderatuz. Orduan, eta hau esan da, egia dan, eta entxe bertan esan dut, hastapena berdina diala. Baina egia da, ondoren, hiribildu baten garapena desberdina izango dela. Zergatik? Zergatik, hiribildua bera, bazken finean, barneko, kanpoko faktoreek, gizarteak berak erangingo dituen faktore ekonomiko eta sozialek, hiribilduari azken finean bere bidea emango diote. Eta honekin, azkenean, bilatuko dena da, hiribilduak bere nortasun propioa eraikiko duela. Hau oso garrantzitsua da, ze hiribildutarrei onura asko emango dizkie. Zuek oraintxe bertan esan dut. Gipuzkoan oraintxe bertan testu inguruan imaginatu behar duguna da, Erdi Aroan gaude, Berdi Aroan,
jauntxoen arteko borrokak eta sarraskiak ohikoa dira. Orduan, zer gertatzen da? Populak eta laua edo xea, biztanleri hau oso zapaldua egoten da. Kasu honetan, jaun hauen borroken eraginda, askotan etxeak eta beraien terrenuak edo soroak edo askotan erreta amaitzen dutenez, beraiek bilatzen duten azken da hiribilduen babesa. Babes juridiko bat izan dezaten eta baita babes bat non jauntxo hauen bortizkeria geldiarazteko. Hori askotan ikusten da baita, hiribilduen edo etorkizuneko hiribilduaren biztanlerian parte izango diren aldetik. Azken finean, beraiek nahi dutena etorkizun onago bat bilatzen dute, eta ikusten duguna da gutxi gora bera pixkanaka hemendik hasten dela baita juridikoki esan dezakegu autonomia edo kontzeju autonomia baten bidea. Orduan, hiribildua behin sortuta, hiribilduak berak bere jurisdizio bat, bere lur eremu bat hautatzen du eta bertako motor bihurtzen da. Horrez gain, hiribilduak beraien artean ere, anaitasun harreman handiak edo estuak hasten dira izaten. Guk kasuan, Villafrancaren kasuan, Tolosa, Segura eta Bergara berarekin ere. Baina, egia da, hastapenak behin hirigutuna eman ondoren, hiribildu guztiek nahiko antzekoak izaten dituztela. Kasu honetan, hiribildua urbanistikoki jada azalduz, ohikoa diren zenbait egitasmo adieraziko dizkizuet orain. Hauetako bat, behin hirigutuna ematen denean, oso garrantzitsua izaten da kokapena. Hau da, hiribildu berria non kokatuko dugu. Kokapen horretan, bilatzen dena da, normalean leku laua izatea, ura egotea, edo erreka edo iturburuak gertu egotea, eta baita bilatuko dena da, bide garrantzitsu edo lehen mailako bide baten ondoan egotea. Behin lekua daukagunean, jada marrazten hasiko dira kaleak, hiribildu osatuko duten kaleak. Normalean, kaleak 3 kale izaten dira, eta perpendikularki sortzen dira 2. mailako kaleak. Azken finean, kantoiak izenez ezagutzen direnak. Ondoren, behin kaleak eta kantoiak marraztuta, irisarea sortzen da, eta irisare honetan, etxadi desberdinak eratzen dira. Etxadi desberdinetan orubeak sortzen dira, eta azken finean orubetan zehaztuko da etxe bakoitzak izango duen eremua etxe hori eraiki eta bere baratza izan dezan. Gipuzkoan, eta batez ere Beatriz Arizaga Burunburuk eta Sergio Martinezek ikertuta aurreko mendeko 80. hamarkadan beraiek egindako ikerketei esker, badakigu Gipuzkoan orube bakoitzak gutxi gora bera 86 metro karratu zituela. Eta lehen esan dudan bezala, orube bakoitza azken finean bertan eraikitzen zen etxe bizitza, eta etxe bizitzak eduketzen zuena zen bere baratzatxoa. Orube hau pareta baten bitartez bereizten zen. Orduan,
ikusten dugun bezala, etxadi bakoitzak paretak zituzten oruben bitartez, desberdintzen ziren. Behin, orubeak eta noski etxadiak sortuta, esan behar da, etxadi oso bat eliza egiteko uzten zala. Zergatik, eliza dugulako garaiontan, berdiaroan, hiribilduak izango duen eraikinik garrantzitsuenetarikoa. Bueno, garrantzitsuenetarikoa ez, esan da, garrantzitsuena. Eta ikusten duzu da, hiribilduko sarea horrela sortzen dela, eta lehen aipatu dudan bide nagusiaren inguruan, bigarren mailako bideak sortzen direla. Horrez gain, baita zubiak ere bertan hiribildura sartzeko ere egiten dira. Eta puntu honetara iritsita, ikusi dugu orokorrean, beraz, hastapenak, sorrera, nahiko antzekoa dutela hiribilduek. Baina lehen aipatu dut, garapena guztiz desberdina izaten dutela. Hau da, hiribildu bakoitzak bere nortasun propioa du, eta nortasun propioa hori eratzeko bere ibilbidea egiten du batez ere, bertan bizi direnek egiten dute bidea. Eta nik oraingo edo gaurkoan Villafrancaren adibidea ekarri nahi izan dizuet. Zergatik, kasuntan Villafranca aztertu dudalako ez bere ikuspegi orokorretik, baizik eta historialariok asko erabiltzen dugune teknika bat erabiliz, mikrohistoria, hau da, txikitik handira. Eta honek zekarri du, askotan bere handitasunean ikusten duguna, hau da, gaur egun, Ordiziako hirigunearen gainazaletik behiratuta, hirigunearen ikusi dezakezue irudia. Baina, eta orain ordiziar askok irudi hau esan da, esango dute, baina zer gertatu da hemen, ez? Bueno, esan dudan bezala, askotan mikrohistoria erabiliz, txikia aztertuz, konturatzen gara gauzak ez direla uste genuen bezalakoak, edo emaitza orokorra askotan aldatu egiten dela, eta ez hori bakarrik, baizik eta posibilitatea ematen digula baita, hobeto ulertzeko. Kasu honetan, Villafrancan, eta egungo Ordizian ere, bazegoen eta badago istorio bat, mendez mende, gizaldiz mantendu dena. Eta historia honek dio, Ordizia edo Erdizia izeneko lekuan bizi zen populaketa hau, Villafranca hiribildua sortu baino lehen, 1978 garren urtea baino leheno, kokatzen zela Oria ibaiaren ertzean. Hain zuzen, egungo San Bartolome ermita dagoen inguruan. Eta guk, eta diot guk, David ere bertan dagoelako sartuta, 2018an Davidek, nik eta Josu Etxezarragak, Josu Etxezarraga aurretik ere jada sartu zuen, hasi zen ikertzen, zebera 2012an jada San Bartolome bertan zundaketa batzuk egin zituen, 2018an indusketa bat egin genuen. Eta, aprobetxatuz, 2018a izan zela Villafranca Alfontxo Amargarrena, gazelako Alfontxo Amargarrenak, hirigutuna eman zion urtearen, 7. da 50. urte hurrena. Beraz guk, San Bartolomen, indusketa bat garatu genuen, eta indusketa hartako emaitza nagusiena izan zen, orain kontatu dizudan istorio hau egia zela. Egia zela, eta zergatik diote egia zela, bertan agertu ziren zur arrasto batzuk non 12. mendeko datazioa eman zigutena. Hau da, Villafranca hiribildua sortu baino lehenagoko datazioa.
Eta gainera bertan baita agertu ziren ermita zaharraren paretak, eta kasu honetan pareta hauek eman ziguten datazioa izan zen 1278tik gutxirako distantzia. Hau da, hiribildua sortu eta ondoren ere bazegoela San Bartolome tenplua. Ikerketa honi esker, eta honendik esan behar dut jarraitzen dugula San Bartolome industen, beraz sorpresak, oraindik sorpresa gehiago ematen ari zaigu, emaitza hauei esker, zenbait hipotesi garatzera iritsi naiz. Hipotesi hauetan, ez dut bakarrik San Bartolomeko induzketen emaitza, ez ditut bakarrik San Bartolome ermitako induzketan emaitzak erabili, baizik eta baita, kasu honetan, dokumentazio historikoa, egia da dokumentazio historikoa erdiarokoa oso urria dela, oso gutxi mantendu dela, baina zerbait badugu. Eta horrez gain, arkeologian baita, beste teknika bat erabiltzen dugu, dala behaketa asko erabiltzen dugu, beraz, historiaren eta arkeologiaren teknika desberdinak erabiliz, zenbait hipotesi egitera ausartu naiz. Eta, kasu honetan, ikusten duguna da, Villafranca, gainontzeko hiribilduak bezala, hirigutun batetik fundatzen da, hirigutun baten bitartez sortzen da, eta horrek zesan nahi du, oin plano berri bat ematen zaiola, hiribilduari. San Bartolome, eskerrik asko. Baina ze gertatzen da, San Bartolomeko emaitzei esker, ikusi duguna da, 1278an, hiribildua eratzen hasten denean, edo eraikitzen hasten direnean, San Bartolomeko ermita bera eta inguruko populaketa koexistentzia bat dutela. Hau da, alde batetik dagoela hiribildu berria, eta beste aldetik dagoela beste hirigune bat, kasu honetan izango litzakena San Bartolome ingurukoa. Horrekin, orain dator hipotesi nagusiena eta berriena, ze orain arte ez da hipotesi hau argitaratera. Kamarak nahi baldin badu. Eskerrik asko. Horrekin, zer esan nahi dut? Lehen esan dudan bezala, hiribilduak normalean erreka edo urriturriak bilatzen dituzte, eta bestalde bide nagusien inguruan sortzen dira. Kasu honetan, Villafrancak errege bidea dauka, errege bidea bertatik zeharkatzen da, eta hor dihoa nire hipotesi nagusia. Beraz, hiribilduaren lehendabiziko unean, ikusita eta historian zehar, erdiaroan zehar ikusten da, Villafrancak daukala populaketa falta oso garrantzitsua, gainera erregeek beti emango dizkiote onurak jendea bertara etorri dadin bertara bizitzea, zegi esan da nahiko arazo izaten ditu. Orduan nire hipotesi nagusia da, lehendabiziko Villafranca horrek kale bakarra zeukala. Kasu honetan, egungo kale nagusia izango zena. Eta, garai honetan, beraz, San Bartolome ermitako inguruko populaketa eta Villafrancako populaketa batera egongo litzazkete. Eta kasu honetan, hemen ikusiko dituzu etxe txiki batzuk, hau da dokumentazioan eta frogatuta dago eta baieztatuta dago, garai honetan zeuden etxe desberdinak. Beraz,
Villafranca ikusten duzute, kasu honetan, egungo kale nagusian, erregebidea zeharkatzen zuen, eta justu etxalde hau, esan behar da, gaur egun fosilizatuta geratu dela. Osea, jada, ikusten duzue bezala, eta argazkian ere ondo ikusten da, horrelaxe ikusten da. Osea, lehendabiziko etapa hau, beraz, gaur egun ere fosilizatuta geratu zaigu. Horrez gain, 1512an Villafrancak sute garrantzitsu bat pairatu zuen, eta berriro diot herria hiribildua usteko beldur handia zegoen. Ze erregek beraiek ere historian zehar eta batez ere Erdi Aron eta Aro Berri hasieran, esan dudan bezala 1512an, beti emate zizkioten Villafrancari hiribildua populatzeko onura desberdinak. Orduan, hasiera batean ikusita populazioa ez zela handia, zentzua dauka pentsatzea lehendabiziko hiribilduaren hastapenetan kale bakarra eta etxadi hau egotea. Ondoren, egia da, ez dakigu ziur noiz, baina momentu bat egongo da non Santa Maria parrokia eraikiko dena. Eta hori, historialariok badakigu, elizak eta tenpluak normalean jendea biltzeko lekuak izaten direla. Orduan, zentzua dauka, behin Santa Maria parrokia eraikitzen denean, kale hau eraikitzea. Dokumentazioan agertzen zaigu kale honen izena da Calle de Yuso, hau da, Beko kalea. Eta egun izango litzakena Santa Maria kalea. Orduan, garai honetan izango genituzke egungo kale nagusiaren kalea eta bigarren kale bat. Kasu honetan, Beko kalea. Eta, bai egia da, garai honetan oraindik pixka koexistituko luketela bai San Bartolomek eta baita Santa Maria parrokiak. Baina, behin, 14. mendean, hor, lehen aipatu dudan bezala, jauntxoen arteko gerrak puri-purian daude, hain zuzen, aide nagusien arteko gerra dira. Bestaldetik pentsatu behar dugu, egun Gordiza eta iraganeko Villafranca, oso gune estrategikoan eraikizela. Zergatik, naiz eta Villafranca gaztelaren barruan egon, Nafar erreinuko mugetatik oso gertu zegoen. Horrek zesan nahi zuen, nahiko leku gatazkatsua zela Erdi Aroko garai hauetan. Orduan, inguruko herri txikiek, herriskek, kasu honetan, Beasain, Itsaso Ondo, Legorreta, Zaldibiak, bilatuko dutena da hiribilduaren babesa. Kasu honetan, 1389an batasun bat sinatu zuten, eta horrela herriska hauek Villafrancaren jurisdizioaren parte izatera pasatu ziren Villafrancaren babespean. Horrekin batera, zer ikusten dugu beste hipotesi bat. Garai gatazkatsu honetan eta non inguruko herriskak Villafrancara batzen diren unean, San Bartolomeko gune hau, San Bartolomeko biztanleri hau, jada hiribildu barnera pasatzea erabakitzen duela. Orduan pixkanaka, pixkanaka, San Bartolomek inguru hori jende gabe gelditzen dela, eta behin, esan behar dugu, kasu honetan Villafrancak populaketa irabazten duenez, azkenik Goiko kalea, edo dokumentazioan ikusten dugun bezala, Calle de Suso, Goiko kale hau eraikitzen dela azkenik egungo hirigune historiko forma, almendra forma hau emanaz.
Gero baita oso elementu garrantzitsua da harresia. Harresiak azken finean egiten duena da hiribildua babestu, noski, baino baita hiribildua landa eremutik eta hirigunea dena bereiztu. Horrek ez du esan nahi hiribildua landa mundutik at dagoenik, ez da gutxiagore. Baizik eta bere parte den babestoki bihurtzen du. Eta hau esan da, ikusten dezuten bezala askotan gauzak ez dira ematen dutenak, eta hortan datza gauza txikien ikerketak. Gero bestaldetik baita ikerketa hau ez da bukatu, aurrera doa, gainan ere nire tesiaren parte da, esan dizudan bezala San Bartolomeko indusketak ere aurrera doaz, lehen urtean genituen, aurten ere jarraituko dugu, eta ziur gaude, emaitza gehiago emango dizkigula, eta gaina oso interesgarriak, batez ere hipotesi hauek baieztatzeko emaitzak izango direla. Eta hau guztia esan da, beraz, utzi dizuet hor argudiatzeko edo pixka pentsatzeko kontua azkenen ez direla gauzak ikusi behar bere osotasunean, baizik eta oso garrantzitsua da ere bai banakakoaren azterketa, bai osotasuna ulertzeko eta askotan osotasun hori ere aldatu egin daitekela. Beraz, hau esan da? Eskerrik asko Nerea. Bai, ez dakit galderaik dago. Bai, hori, hasieran esan duen moduan nahi duenentzat orain